daukadan impresioa da, bueno, azken sententzia hauek egin dute, bueno, ba, gure legislazioa nolabait sokoratu, eta bueno, nolabait, beste irizpide batzuetan oinarrituz, nolabait, epai batzuk atera, baina epai horiek egiten dutena da, ba, gure legislazioa, ba, nolabait, erabat aldatu, erabat mugatu. Ez, ematen du, botere judizialak hartu duela, ba, ez dagokion paper bat. Ez, hain zuzen, legisladore negatibo modura funtzionatzen du, eta momentu honetan, bueno, ba, irizpide konstituziotik zuzenean eratorritako zenbait irizpide aplikatzen dituzte, ba, noi legislazioa alde batera utzita, eta hori ez dagoki epailei. Hain zuzen ere, epaiak diferenteak izan direlako, toki desberdinetatik, eskaintza publiko zehaitz batzuei, eraginez, baina guztietan sumatzen dugulako azpiko ondoko korronte bat, konstantea dena, eta gainera gero eta forma sendoagoa hartzen ari dena. Ez? Eta batez ere asko kezkatzen gaituena, botere judizialak legelariaren tokia hartzen duela nolabait, eta hizkuntza politiketan zuzenean eragiteko gaitasun ikaragarri bat eragiten ari dira, eta gainera gehiago eragiteko boterea edo gaitasuna metatzen. Bai, guri ere, bueno, harrituta geratu gara, hori ez, gure legeria sokoratu eta, bueno, hain konsensu handiarekin gainera, ez da, onartutako legeriari, ba, kasurik egin gabe, jotzea konstituziora, ez da, eta esatea, ba, gureak ez duela esakarako balio, edo horren inguruan, horren konstituziaren aurrean, ez da, zelan indarra batu dituen gure legeak, ez, hori oso keskatzekoa da guretzako, oso konsensu handiarekin, eta inolako arazorik gabe garatzen egon den legeria izan delako, ez. Bueno, larritasuna da, hain zuzen, gure legislazioa, ba, bueno, aurrean izan, nolabait, saiestu, nahita saiestu, eta konstituzioko 24 edo 23 parkatu artikulura jo eta esan, baina hau zera da, hau konstituzioz kontrakoa da. Beraz, nolabait uler daiteke, ez da askotxo esatea den, baina uler daiteke gure legislazioa konstituzioz kontrakotzat deklaratzen dutela, hain zuzen bere aplikazioa konstituzioaren kontrako eraginak izan ditzazkelako, ez euren ikuspegitik, ez? Teknikoki oso eskasak dira, teknikoki oso epai eskasak dira, zaitik lehen esan bezala epaile batek lege baten aurrean eta arau baten aurrean espada errekurrituta nolabait indarrean baldin badago epailai dagokiona da legislazio hori aplikatzea. Gure asmoa da ahalik eta hobetoen egitea kontratazio espediente hori, ez? Nolabait ba epaiei gauzak zailago jartzeko, ez? Espediente batzuetan nik uste dut hobetu dezakegula, ez da egon ezagutza bat ere, ez da? Eta horren inguruan nik uste dut legelarien artean eta erakundeen artean orain mai bat sortu dugu, beren beregi horretarako, eta nahi ditugu atera kontratazio tipologia diferentetan, bueno, apur bat zelan, atera behar diren kontratu horiek, ba, ahalik eta arazo gutxien izateko. Lehenengo eta behin, gure herritarren hizkuntza eskubideak defendatu ahal izateko, guk oso argi ikusten dugu, ez da, erakunde publiko baten izenean zerbitzua ematen ari garenean, zerbitzu hori elebiduna izan behar duela bai abai. Beraz, kontratuaren helburuetan oso argi jarri behar dugu, zerbitzu elebiduna eman behar dugula, eta gero, konpondu beharra daukagu ere, subrogazio kasuetan zelan banatzen den, ez da? Ez da berdina, polikiroldegi edo kulturretxe bateko kontratazio batera, eta 10 langile erdaldun egotea, edo batzuk euskaldunak izatea da, edo ez, ez da? Erdaldunak direnean subrogatu beharreko bai ala bai subrogatuko diren langile horiek, bueno, hori ere planifikatu behar da, ez da? Horien euskara ikaskuntza prozesua zelan egingo den, nor arduratuko den, alde ekonomikoa, hori guztia ondo lotzen bada, ez dago kalterik ez langile entzako, ze langileak ez du ikusten arriskuan ezer, eta ez dago kalterik herritarrentzako. Nik uste dut adostutako lehiaketa batzuk eraiki behar ditugula tatera. Ez da, non ez da egongo arriskurik langileentzako eta denok ulertuko dugun hori dela bidea.
hizkuntz eskubideetatik haragoko eskubideak direla kaltetuak eta herritarrak direla kaltetuak, ez? Euskaldun abizen hori kenduta, ezta? Eta esango nuke ez dira hizkuntz eskubideak bakarrik, baizik eta lan eskubideak ere, bai? Jende askorenak, ezta? Ze gainera egonda edo badago eta gainera honen guztiaren ondoko korronte honen nolabait ardatze nagusia da hizkuntz eskubideak eta lan eskubideak kontra jartzea, ezta? Eta diskursiboki zoritxarrez asko itxasten ari den zerbait eta aldiz ikusi dugu nola Uliazpiko epaiaren kasuan esate baterako lehendabizikoak horren aurka egiten Uliazpi bertako langileak izan diren. Lehen esan danean herri langileen lan egiteko eta hizkuntza eskubideen inguruan nik hor argi utzi nahiko nuke, ezta? Herri langile baten, hau da, bi hizkuntza ofizial dauden herri langile batek bi hizkuntza ofiziala jakin behar ditu. Esan nahi dut, kontuz, porque horrekin ez, nazteak gertatu daitezke, eta nik eskubidea daukat, gazteleraz lan egiteko, ez, erakunde horrek, ez, unean, esartzen duen hizkuntzan lan egin beharra daukate, herri langileek, nik hori oso argi ikusten dut, ez. Azken baten, hizkuntza eskubideen bete beharrak herri erakundeek ditugulako, eta bete behar horiek bete alizateko, gure herri langileek, ez da, gure herri langileak daude, jendaurrean, gure herri langileak daude, espedienteak ateratzen eta idazten, ez. Hori argi utzi behar dugu, ze uste dut gure gizarteak horrela ulertzen duela. Herri langilea izateko euskara ere jakin behar da, gure hizkuntza. Eta zelan gaztelera beti bermatuta dagoen, ez da eskubide bat nik nahi dut edo ez dut nahi, baizik eta herri langile bat prestagoen behar dela beti bi hizkuntzatan, eta gainera aukera aktiboa eman behar diola herritarrari, bi hizkuntzatan, nahi eran, erantzun alizateko eta jarraitu alizateko. Benetan, larria iruditzen zait, epai horietan, nolait, orain arte, nolait, eskubideetaz hitz egiten, oinarritzat hartzen dutela, epaile horiek, euskararik ez dakitenek eskubide batzu dauzkatela. Eta hori ez dago inongo legedian jasota. Hau da, funtzio publikora sartzeko lanpostu batzutan euskara jakitea nahita eskoa izango da, izan behar da. Hori da gure legislazioak esaten duena. Eta gure legislazioak ez dio euskararik ez dakienari inolako eskubiderik. Eta hori da inzuzen epaileek hartzen duten nolabait zutabea edo oinarria, ez? Ba, bere sententzian, gero, izateko proportziorik ez duela, horrenbesteko lanpostu, euskarazko lanpostu izatea. Kontua da, konsensu nahikoa egotea, ez? Bueno, indi hoietatik gora berdanean basartzeko, eta gero inigok esaten duen, gu eraikitzen ari garen dekretu berriak beste ikuspegi bat dauka, ez da? Orain dela 50 urteko dekretuak ezagutzan oinarritutako, ezagutza bultzatzeko dekretu bat zan, egoera negargarria zalako ezagutzaren aldetik, eta orain ari gara, ostera, erabileran, eragingo duen, eta oinarri duen dekretu batean. Zergaitik, bi erredotzi gure gazte guztiak euskalduna direlako, eta guk, bilatzen dugun helburua dalako, azterketak euskaraz egitea era natural batean, inolako titulaziorik gabe eta oposaketak euskaraz egitea eta barrura, ez? Eta gainera ikusita gure herri erakundeetan, ez? Egurrengo 10-15 urteotan egongo dan ordezkapen ikaragarri handia. Ze, bueno, erretiro hartu behar duten milaka eta milaka langilek, uste dugu era naturalago batean sartuko direla gure gazteak, ez? Eta horrek ekarriko du, era natural batean ulertzea ere euskaraz lan egingo dute, hau da, oposak eta euskaraz egin dute, beraz lan egingo dute euskaraz egin gazteleraz, ebraiek ez dakite ez gazteleraz, ez euskaraz lan egiten, ez? Batetik badatoz erretiroak eta, hau da, beste egoera soziolinguistiko batetik datorren belaunaldia lan mundetik erretiratzera doa, eta datozen gazteek beste ezagutzarekin datoz ez da, eta horrek, bide horri horrek badauka gehiengo sindikalaren oniritzia, ez? Beraz, badaude gauzak gauzagarriak direnak eta hortzemuga bezala, dudarik gabe, hizkuntz eskakizunen paradigma hori gainditzea, batetik ez, nolabait,
normalizazioa esaten diogun hori, ba, gauzatuko lukelako, eta ziur aski, jendearen iruditerian, ez, euskarak dauzkan zama txarrasko ere leunduko lituzkelako, ez, hain zuzen ere, Mirenek aipatzen zuen, ez, tituluekin lotze hori, ez, azterketa saldo bide batekin. Beraz, alde horretatik, ba, oso ados. Hor, gero, ikusi behar da, ziur aski, etorkizunera begira, Euskal Herritar berriekin zer egin, ez? Eta ziur aski, hori ere oso ondo landu beharreko zerbaita, ez? Lan mundura begira bakarrik, ez administrazio publikora begira bakarrik, baizik eta orokorrean euskararen bizi berritze prozesura begira, baina ziur aski gai honetatik pasatzen da inundik baino modu delikatuagoan, ezta?